gizarte honek berdintasunean prestatuta dagoen profesionalak behar ditu. Gaur saritzen ditugun Euskal Herriko Unibertsitateko emakumen eta gizonen arteko berdintasun masterrak eta Deustuko Unibertsitateko emakumen kontrako indarkerian esku hartzeko masterrak, berdintasun politiketan lan egiten duten pertsona asko prestatu dituzte, eta honek bermatu du besteak beste euren jardueran behar den genero ikuspegia txertatzea. Horregatik gaurko saria prestakuntza jaso duten guzti hauentzako ere izatea nahi dugu. Berdintasunaren aldeko sare hau osatzen duten pertsona guztientzat.